Miguel Unamuno bere lehen obrak euskaraz idatzi zituen. Hala ere, beranentzat, euskara ohore zehortzi beharreko hizkuntza zen, eta ez zuen elebitasunean esperantza izpirik ikusten. Beste idazle bilbotar batek ordea, Gabriel Arestik, euskararen beharra aldarrikatu zuen, bai eta Bilbo euskararen mapan kokatu ere. Etxe honetan jaio zen Gabriel Aresti da 20. Mendeak eman duen idazlerik garrantzitsuenetako bat, eta asko dira bere iturritik edan dutenak. Esate baterako, izen bereko euskaltegia da hemendik gertu dagoen kafe antzokiaren sortzailea. Kafe antzokiak 1985ean zabaldu zituen ateak. Beraz, laster, 20 urte beteko ditu euskararen arnasgune izaten. Ia 20 urte kafe antzokia sortu zenutela, Isa, zer dela eta sortu zenuten? Orduan euskaltegi bat ginen, Gabriel Aresti euskaltegia, gaur egun garen moduan, eta euskaltegian konturatzen ginen, ba, bertora etortzen ziren ikasleek, ezagutza prozesua burutzen zutela euskaltegian, baina ezagutza ezela nahikoa. Orduan ikusten genuen, ikasle horiek behar zutela, besteak beste espazio naturalak, ba, erabilera erreala, hau da, praktikan ipintzeko klaseetan ikasten zutena. Ikusten genuen oso beharrezko zirela euskaldunontzako erreferentzia guneak. Eta egoitza eder honetan 11 ekintza eta ekitaldi antolatzen duzu, zer eta ze irizpiderekin, Mikel? Kafe antzokian bai egiten ditugu noski kontzertuak egiten ditugu eta hori oso ezaguna da, baino hainbat beste modutako edo beste motatako kultur ekitaldiak ere gurean etortzen dira, egiten ditugu bertsolariak, egiten dantzariak ekartzen ditugu, idazleak egiten ditugu aurkezpenak, liburu, diska aurkezpenak, hainbat ekitaldi mota guztietakoak, osea gurean edozer du lekua. Eta kafe antzokitik aparte ere badituzu bestelako egitasmoak, Xabier? Bai, Gabriel Aresti euskaltegiaz gain eta kafe antzokia kulturguneaz gain, aipa genezake, adibidez, Bilburi irratia, gizarte eta kultura gaiak euskara hutsez eskaintzen dituna, edo Algara konparsa, euskal egutegi baten arabera ludikotasunaz gozatzeko aukera ematen diguna Bilboko euskaldun guztioi, edo ume, gazte, nerabentzat ditugun hainbat eta hainbat ekitaldi, hainbat ekimen, haien aizialdian ba, euskarak presentzia bat eduki desan, dela kampusa, dela udaleku, dela txango, dela taller, eta bar, eta bar. Eta azkenik baipa dezagun, berrikitan sortu dugun Gabriel Aresti Kultura Elkartea, idazlearen beraren ondarea zainduta babestu nahi duena, senidekin batera egin duguna, eta orain dela gutxi, ba, Gabrielen leko izeneko manaldia ikuskizuna, plazaz plaza eskaintzen dabilena. Aizue, bazorteon, proiektu guzti hauekin, ikusten dut eskubetelan zabiltzatela, etzaretela bere ala aspertuko, eta izue, ba, mila esker, zenik orain euskaltzen dira jo behar dut eta. Bai, bueno, urren arte, eh? Bai, urren arte.